Argiaren podcastak. Vegetarianoek animaliak entzuten dituzte. Beranduegi. Feministek gizonak entzuten dituzte. Beranduegi. Tertulistoek kurrikuluma hobetzeko entzuten dute. Beranduegi. Jeltzaleek, ez, hauek igual ez. Eta zuk, Ruper, beranduegi entzuten alduzu. Ene begiek ez dute malko isuritzeko gogorik. Bale, Ruper, bale. Beranduegi, autobomborik behar ez duen podcasta. 2 ostiralean behin argia.eusen. Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much Hau, oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. But I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this would be. Don't know much about geography. Zutik lurrean kondenatu zaren historia sale tristea. Gaurkoan zuretzako moduko podcasta dakagu, indaztu albiriztia. Historia horrean ere ikuspegi komunistak baduelako zer esana. Eta zerbait berria batzutan irudikatzen dugu komunismoa berria historian den zabaltasunean. Baina alde individualista edo jerarkiko edo zentralista, baino alde komuna lehenetxi izan duten pasarte batzuk ekarriko ditu gaurko, ezta? Bai, hala da. Eta lehenengo pasarte ez horretara iristeko, Txinaraino joan behar dugu, eta duela 4.000 urte ingurura. Txinara zehazki Ping Liang Tai izeneko herrixka arresitura, ze garai hartan oindela 4.000 urte inguru esan bezala, herrixka hortako biztanlek zeramikazko oditeria eta drainatze zanga sare bat eraiki zuten. Esan behar da, garai hortan, Holozenoaren amaieran, Asiakialdeko montzoi eremuan inguru giro krisioak, uholdeak, lehorteak, eta gerozta ohikoagoak eta larriagoak zirela, eta hori herrixka horretan aurrikariri gabeko auditeria sistema jarri zutela abian, justo krisi horiei aurre egiteko, eta 2023an, Beijingeko Unibertsitateko ikerlari talde batek aztarnategi hori ikertu zuen, Johai, Fudan eta Londreseko Unibertsitateko ikerlarien laguntzaz, eta hori ikusi zuten zeramikazko pieza horiek, auditeria sistema hori osatzen zuten zeramikazko piezak 20 eta 30 zentimetro bitarteko diametroa zutela, eta 30 eta 40 zentimetro bitarteko luzera, eta ertz batean zabalagoak ziren elkarrekin ahokatu eta odi luzeak osatzeko, sistema osatzeko. Eta piezak ikertu ondoren, gehienak azternategian utzi zituzten, eta azkenean jatorrizko kokalekoan bertan hobeto kontserbatuko direlako, eta egia da odi gutxi batzuk berregin dituztela, eta Txinako hainbat museotan utzi dituztela, baina ikerketekin jarraitu eta publikoari erakutsi izateko hori egin arren, besteak geratu dira jatorrizko tokian. Egin behar den bezala, Teoria bai, ez? Bai. Gertatzen dela, askotan eramaten diren museoak ez daudela herrialde horretan. Bai, kasu honetan bintzat Txina utzi dituzte, bai. Ikusi dugu Londresko Unibertsitateak ere ez. Horrezkoa sartu du. Bai. Ose eramango zuen horrek. Ez dakit. Kontua da, esan bezala, duela 4.200 eta 3.900 urte artean, uholdeak geroz eta ugariagoak zirela, eta gainera Asian berez uholdeak beti ohikoak diren eremuan, montzoien eraginez. Together we'll be running somewhere new, and I'm thinking
Boize, telesforo Monzonen eraginez, Bai. dena Bai. gaizki zijoan hor. Bai, komunitate hontan, ez? Ezik, ze ura garraiatzeko eta drainatzeko sistema da Txinan aurkitutako zaharrena, eta sistema konplexua zen, eraiki eta mantentzeko gai izan ziren lankidetzan eta komunitate lanean oinarrituta. Azkenean sistema horrek komunitate osoaren planifikazioa eta koordinazioa eskatzen zuen, baina Pingliantai, zaila da. Nik uste horrela dela, bai. Bai. Hori da, seguro, txinatarrek, ez? Nik uste haiet, ronaldo hortakoa bai. Bai. Baina, bueno, herrixka horretan, ez horrela. Bai. Ez zegoen egitura hierarkiko zentralizaturik. Horrek erakusten du, neolitoko gizakiak ingenieritza lan konplexuak egiteko gai zirela botere zentral baten beharri gabe. Dena modu komunitarioan egiten zuten. Jie Zhuang arkeologoaren hitzak dira horiek, ez? Eta zuk hasieran aipatu duzuna, ez? Salbuespen honetan behintzat, hori ez, komunitateko lana eta ez, eta berdintasuna, ustezko berdintasuna behintzat bazegoela. Alegia, piramideak egin altziela faraoirik gabe? Bai. Agian? Ez daki faraoirik gabe. Faraoiak ez zuen parte hartu, piramideak egiten. Orduan hori berez posible dela, oso ondo daki. Guk eta faraoiak ere bazekien. Kontua da, auditeriaz gain aztertu dutena dela, herrixka hortako etxeen arrastoak, ez? Ikertu dituzte. Eta ikusi dute etxe guztiak nahiko txikia zirela, eta ez zegoela besteen artean nabarmentzen zen etxe handiago edo luxuzkorik edo, ez? Edo egiturarik. Eta gainera, hilerria ere, ez? Induskatu dute, eta hilobietan, gorpuekin batera ehortzi zituzten objektuetan nabarmendu oita, ez? Biztanleriaren hierarkia, ez? Batzuk aberastasun gehiago pilatzen zutela beste batzu baino. Eta herrixka honetako hilobietan ere ez dute desberdintasun sozialik aurkitu, edo desberdintasun horiek adierazten dituzten arrastorik aurkitu. Eta horregatik enzuzen ere gaur egun heldu gara Txina komunistara, gaur egun indarren dagoena, ez? Ez, uste, bide luzea egin zuela, ze garai berean inguruko aztarnategietan kontrakoa gertatzen da. Ara. Bai etxe bizitzek, bai hilobiek adierazten dute komunitate hierarkizatuak zirela, ez? Desberdinkeria sozial eta ekonomikoa bazegoela. Eta gainera, komunitate horiek ez ziren gai izan klimaren goraberak, ez? Montzoien goraberak eragiten zituen arazoik konponbiderik jartzeko. Hau da, ez ziren gai izan arazo berez garatuagoak, ez? Komatxo artean garatuagoak, ez? Zeuden komunitate horiek ez ziren gai izan. Herrixka horretakoak auditeriak erakusten du, ingenieritza obra konplexuak egiteko, ez dela beharrezkoa botere zentralizatu bat izatea edo hierarkia bat izatea. Eta hori, azkenean ageriko desorekari gabeko komunitateak gaitasun handiagoa izan zuen, esan bezala, komunitate, ez, inguruko beste komunitate garatuago horiek baino. Jode, pues hau da Txinako Sevillako Marinaleda bat. Ez? Sevillako Marinaleda. Marinaleda herria ezagutzen. Gordillo. Bai. Ez, eske komunalari. Sevilla esan duzunean, ez? Hori, esan dut, zertaz ari da. Ze orain Sevillara egingo dugu jauzi. Beste adibide bat, beste salbuespen bat, esan dezakegu, hori ezagutzea. Ez da Marinaleda, da Valencina de la Concepción. Hori da aztarnategiaren izena, Kobrearoko aztarnategi bada oso handia, aro hortako nagusitakoa. Kobrearoa, beraz, duela 4.200 eta 5.200 eta 5.200 urteko tartean egontzen okupatua, aztarnategi hori, eta luzaroan nekropolitzat jozen aztarnategia, hilerri utxa zela, uste zen, eta ez komunitate baten bizitokia, nagusiki nabarmentzen zen eraikinik edo egiturarik ez zegoelako agerian. Baina azken kanpainetan, Kobrearoko herrixka industu dute, eta ondorioak duela bizpairu hilabetean jakinarazi dituzte, artikulu batean, eta Txinako herrixkan bezalaxe, etxe bizitza guztiek ezaugarri oso antzekoa zituzten.
Little boxes on the hillside, little boxes made of ticky-tacky, little boxes on the hillside, little boxes all the same. There's a pink one and a green one, and a blue one and a yellow one, and they're all made out of ticky-tacky, and they all look just the same. And the people in the houses all went to the university where they were put in boxes and they came out all the same. And there's doctors. Hori, tamaina materialetan, abestia dionez koloretan, ez? Baina ez dakigu, baina tamaina materialetan aurkitutako, ez, etxe barruetan aurkitutako objektuetan, eta beraz, han bizi zirenen ondasunetan, ez zegoen alderik. Eta beraz, jerarkiarik edo desberdinkeriarik gabeko komunitatea zela ondorizatu dute ikerlariek, ez? Eta nekropolian gainera beste ezaugarri esanguratsu bati erreparatu zioten, eta izan zen aurren hilobiei. Aurren hilobiak oso adierazgarriak izaten dira, ze beren bizitza laburretan, zoritxarrez, ondasunak beren kabuz biltzeko, ez? Akumulatzeko gai ez dira, eta beraz, aur txiki baten hilobian objektu preziatuak aurkitzen baditugu, eta beste batean ez, horrek esan nahi du, hilobi batzuk, beste batzuk, baino konplexuagoak direnean ere, komunitate horretako desoreka sozial edo, ekonomikoen seinale izaten dela. Gurasoak ez dira izango maila berekoa. Hori da, horrek esan nahi du ja, oinordekotzaren kontzeptua badagoela, familia horrek ondasunak pilatu dituela, eta haur txikiaren zat, hilobia beratxa prestatzeko, beste familia batzu baino, ez, baliabide gehiago zituztela. Hori da. Baina, Valentzinako nekropoliko aurren hilobi guztiak oso antzekoa dira, eta ez daukate objektu preziaturik. Bueno, esan dut, hilobiak guztiak oso antzekoa dira, egia da, aro hortan, normalean, komunitarioak izate zirela hilobiak, beraz, ez daukate hilobi propiorik aurroiek. Hobi komunak, hobi komunistak. Hori da, bai. Gero garapena izan du hitzarrek, baina. Bai, eta hilobiek ere, bai. Bai. Egia da, gero, Valentzinako nekropolian beste erruikuntza bat nabarmen bat egin zutela, baina hori datorren asteko podcastean jorratuko dugu. Hola, spoilerri gabe. Hori da. Eta, beraz, beste berdintasunezko edo komunitate bat ikusi dugu, beste salbuespen bat, eta galdera bat datorkin niri burura, ez? Zenba salbuespen behar dira, salbuespenak salbuespen izateari uzteko. Bigarren salbuespenean galdu naiz. Hori da. Hau da, salbuespenak pilatzen zoazen neurien, ja salbuespenak uzten dio salbuespena izateari, ez? Eta gaina, Valentzinako buruzko artikulua aipatu dugu, eta horrekin bateratxu duela hilabete pare bat, beste ikerlan bat argitaratu zen, eta orain berriro hasiera joko dugu, pixka gertu dago, baina artikulu horren berri izatera. Zehazki, Indo ibaiaren aranera joko dugu, eta bai, duela 5.000 urte ingurura, ere bai, dana garai beretsuko dira, eta Mohenjo-daro irira. Mohenjo-daro irirak garai hortan 35.000 biztanle inguru zituen. Hori asko da. Izugarri, gaur egun asko da, imaginatu garai hortan munduan kalkulatzen da 14 milioi biztanle zeudela. Garai hartan. Eguneko bai, beraz, Mohenjo-daro oso hiria handia zen. Garai hartan segurazki munduko metropoli nagusietakoa. Ia Bilbon pare. Hori da. Hiri hontan ere, ez, metropoli honetan ongietorriak ziren, danak. Bai. Ze, berriki PNAS aldizkarian argitaratutako artikularen arabera, Giniren koefizientea oso baxua zeukan, 0,22koa.
ez dakit badakizuen zer den Gini koefizientea. Erabiltzen da. Bai, koefiziente horrek gizartean desberdintasun ekonomikoak neurtzen du, ez? Berez errentaren gaineko, ez? Desberdintasunak neurtzen ditu. Errentaren banaketaren konzentrazioaren mailaren bidez. Eta 0 eta 1 arteko balioak erabiltzen ditu. Hori izorratzeko ditute. Zeba. Ziur naiz. Zeinik Zero. baloratzen du ezer mundu hontan 0 eta 1 artean. Da kasunean 0 eta 10 edo 0 eta 100, venga, 0 eta 100. Egia da, Giniren koefiziente batzuk 0tik 100era ere ikusi ditudala, Pues, bueno, Baina, bueno, berez, jatorriz 0 eta 1 arteko balioak du, baxuenak berdintasun maila, ez, handiena daukana. gainera. Bai, eta bata, bai, Aldrebes. bai, Bueno, eta aldrebes. bat 10 edo 100, Bai. hori da, Hori ba, hori ez, da desberdinkeriaren, bai, hori da, bai. Estatu Batuak ez dira Gini koefiziente altuena daukatenak munduan, Ez. Honek 0,22koa zeukan, hiri honek, hori oso bajua da. Historian zehar altuenetakoa Erromatar inperioak izan zuen, 0,6koa, eta gaur egun Hego Afrika da indize altuena daukana, 0,8 Ja. baino bai hortik gora, eta begiratu dut EAEkoa, eta iaia Erromatar inperioera iristen da, 0,56koa zen 2021 batean. Bai. Pradalus, Maximus. Gipuzkoan uste dut pixka, baina bai, neko altua, Hego Afrikan baino baxuagoa, eta Bueno, ondo eta kokatuta daude. Justu, bai. Hala ere, ondela 5.000 urteko hiri baten Gini koefizientea ateratzea, jopa. Bai, Ezta? ez dakazu errentaren gaineko ez eta ondasunen Ez da kasu ezer, iaia. baina beste kasuetan bezala etxe bizitzak Bai. aztertzen dituzu, ez? Eta horren arabera, niko esanguratsua da datu hori, eta horren arabera ateratzen dute. 0,22koa oso datu baxua da, ikusi dugun bezala, eta datu horrek adierazten du komunitate horrek berdintasun maila altuari utzi ziola, batez ere duela 5.000 urte ja neolitoko irautzaren ondoren. Eta orain arte, kontrakoa uste izan dugu, ez? Hau da, neolitoko irautzak, nekazal irautzak, ekarri zuela desberdinkeria, ez? Praktikamente zinbestean. Eta kontzeptu hori datorkigu Jean-Jacques Rousseauren gandik, ez? Rousseau gizakien arteko desberdintasunaren jatorriaz, liburua lana idatzi zuen, 1775ean, eta bere hipotesia, ez, hori zen, esan duguna, ez, eta hipotesi hori indartu besterik ez da egin azken mendeetan, eta hori, hipotesi hori zen, nekazaritzak komunitateen sedentarizazioa ekarri zuela, hirien sorrera, eta soberakinak eragin zituen, eta horrek, ezinbestean, ez, nahita ez, ia desberdintasun sozial eta ekonomikoak. Soberakinak eragitea, berez txarra ez da. Ez. Roia da. Gero nola banatzen dituzun. Zepoltxiko horatzen den hori dena, ez da? Baina, kontzeptu hori, gaur egun oraindik oso, ez, indarra handia daukana, da hori, ez? Eta da, garapenarekin, beti ereko matxo artean, ez? Eta zibilizazioarekin batera, inevitablea dela, ez? Hierarkia, desberdintasunak, eta hori guztia, ez? Kontua da, Mohenjo-Darorena ez dela salbuespen bat, ez dela beste salbuespen bat. PNAS aldizkarian argitaratutako lanean, berez, Gini proiektuko 11 ikerlanek egin dute bat, eta guztira, azken 10.000 urteko 1.000 aztarnategi inguruko 53.000 etxe bizitza aztertu dituzte. Esan bezala, errentaren gaineko daturik ezean, etxe bizitzen tamaina hartu baitute oinarri, bai Txinan eta bai Sevillako kasuan bezala. Chicagoko Field Museoko antropologo Gary Feynmanen hitzetan, etxe bizitzen tamainak agian ez du ondasunen diferentziaren magnitude osoa islatzen, baina desberdintasun ekonomikoaren adierazle sendoa da. Bai, tamainak importa du etxe bizitzen gaian. Kasu honetan, bai. Pizkat, gero kontua da zer dagoen barruan, bai. Bai, baina esan dugu ez, kasu hauetan ikusten da etxe bizitzen tamainak ere barruan aurkitutako objektuarekin bat egiten dura, ez? Eta, ikerlan zabale honek hainbat ondorio ekarri ditu, eta lehen ondorio nabarmena emaitzen aniztasuna da. Alegia, desberdinkeriaren garapena etzela modu bateratuan edo linealki gertatu,
Eta Feynmanen hitzetan berriro zenbat eta gizarte konplexuagoa, orduan eta desberdintasuna handiagoak daudela uste izan dugu luzaroan, baina orain ikusi dugu ez duela zertan horrela izan. Eta beste aditu batek, Durhameko Unibertsitateko Dan Lorenzek uste du ondoriorik interesgarriena beste badela. Eta da, bere hitzetan, nekazaritzaren sorreraren eta desberdinkeriaren hazkundearen artean denbora desfase nabarmena dago. Ez daudela estuki lotuta. Ez. Eta aztertutako komunitate batzutan, ondasunen konzentrazio desorekatu hori nekazaritza garatu eta berehala gertatu arren, ez? Orain arte pentsatu duen moduan, ikertutako kasu gehienetan desberdinkeriak denbora asko behar izan zuen gora egiteko, eta milaka urte pasa ziren zenbait kasutan, eta 11 ikerlan horietako batean izenburuak nahiko esanguratsua da, eta hala dio, ondasun desberdintasunezko 100 belaunaldi transizio neolitikoaren ondoren. Walk with me down Equality Street. Do unto others and life is sweet. Books have no covers, just look right in. You're judged by your words, not the color of your skin. Oh, deo, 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 me say deo. Biddly, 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 bong, yo. Yo, I'm like John Lennon, except I do imagine there's a... Bueno, agian arazoaren muinean, egon liteke gure pentsamendu lineala, ez? Batzutan gauzak ulertzeko beti zehatzen gara. Hau egiten dugu eta horren ondorioz gau gertatzen da, eta horren ondorioz beste gauza eta gero aldatzen gara. Eta bueno, mundua ez da txuri eta beltz, hori azteko, eta bigarren ez mundu asko dago, mundu bateren barnean, ez? Hori da, bai. Dena batera, ez gara aldatzen mundu zabalontan, ez? Bai, eta gaina, ikerlan honek edo ikerlan multzo honek ez du oraindik azalpen garbirik, ez? Atzerapen, komatxo artean, atzerapen hori azaltzeko, ez? Edo bintzat linealtasun ez hori azaltzeko, baina Laurensek nabarmentzen duena da tradizioaren garrantzia, ez? Berak esaten du, ehiztari biltzaileen komunitateen berdintasunezko arau kulturalek luzaroan eutsi zioten. Eta litekeena da, horri esker lehen nekazariek berdinketa mekanismo sendoak izatea desberdinkeriari bidea oztopatzeko. Bitu, ziente desgarria. Bai. Zerbain arte gu bintzak jasotzen duguna tradizio hitza aipatzen denean, dardarka az gaitezke. Bai. Eta emakumea bazara, bi aldiz dardarka. Bai. Kasu honetan tradizioa, bueno, berdintasunetik agian ikusten altzan, ondoren etorri zen desberdinkeriari Bai. aurre egiteko. Eta agian ehiztari biltzaile izatera butatu behar dugu. Bazu iztari, eta ni biltzaile. Ez. Nik animaliak ez ditutik nahi. Bildu. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide.